Aurreko urtean babesletza egin genunean 3 arrazoiengatik izan zen. Alde batetik izan zen jasangarritasuna, bestetik berdintasuna noski, eta gero ere ohitura osasungarrik, ongizate integrala eta bar. Ikusten genuen oso ondo uztartzen zela zuek egiten ez zuten lana Basotik Fundazioak egiten duenarekin. Laguntzen degulako basoak zaintzen, eta basoen funtzioa da aldaketa klimatikoari aurre egitea, ingurune osasungarri bat edukitzea. Hori dana Basotik Fundazioak egiten du, hartzen du bere gain. Eta ekimen importantea da Aldundiarentzat, eta horixe da, soinean daramazuena zuek zuen maiotetan emakumezkoen txirrindularitza hor herri proiektu bat dago atzatik.